Daramagu greban, maiatzaren 14tik akordioa bete ez dutelako. Osea, enpresak akordioa ez du bete, duela 30 hilabete, heldu ginen akordio batera, non gure soldata jaitzen genuen 30 hilabetez, baina balintza batekin, zela konbenioari eustea eta gure soldatak berreskuratzea urtarrilaren, aurtengo urtarrilean, ezta? Eta urtarrela heldu zen eta enpresak esan zigun ezin zuela bere hitza bete. Eta hasi ziren negoziaketak, ba nola eutsi genioken gure lan hitzarmenari eta gure soldatei eta bueno, heldu zen maiatza eta enpresak esan zigun ezin zuela datorren urtean agian. Eta guk, ba hori, heldu ginen momentu batean, ja, ezin genuela gehiago, denak ziren gezurrak, dena, eta erabaki genuen greba hastea, eta orduan, enpresak, esan zigun, bazegoela erosle bat, Pamplonika erosteko, eta esan zigula, ba zehatzea, greba esegitea, ba berriz ere, ba mehatxuka, bestela enpresa bertan bera geldituko zela, eta azkenean hori guk erabaki genuen aurrera egitea eta greba hasi ginen maiatzaren 14ean. Bueno, apirileko soldata oraindik ez dugu jaso eta maiatzekoa oraindik ere ez. Beraz, daramagu bilabete diruri jaso gabe eta horretan gaude borrokatzen gure lan hitzarmena usteko eta gure soldata berreskuratzea. Elizari, escucha, Pamplonika está en lucha. 8.2